Ariketa honetan, eskatzen digute kalkulatzeko nolako izan behar da matrize bat, arekin trukagarria izatea, trukakorra izateko. Planteatuko dugune izango da, A bider B eta B bidera egin nahi izateko, B izan behar da, I bider B ordeneko matrize bat. Beraz, B izango da, X, I, Z, T. Eta hori nengo dugu bidertu. Arekin, eskerretik eta eskumarretik. A bider B izango da, minus bat, 0, bat, I, bider X, I, Z, T. Eta egiten dugu biderketa. Minus bat bider X gehi 0 bider Z, minus X, minus bat bider I gehi 0 bider T, minus I, bat bider X gehi bi bider Z, X gehi bi Z, eta hemen I gehi bi T. Barniten dugu B bidera. Idazten dugu lehenengo B, eta A minus bat 0 bat bi. Idazten dugu X bider minus bat gehi I bider bat, beraz minus X gehi I, gero X bider 0 gehi bi bider I, bi I, eta bardin bestiarekin. Minus Z gehi T, eta bi T. Bi matrizia hauek bardinak izan behar direnez, berkatu, ametik, atarako ditugu lau ekuazio. Hau da, minus X berdin minus X gehi I, horrek esan nahi dau, I, zer izan behar da, minus I berdin bi I, eta hau bakarrik alda gertatu, I 0 danean ere, X gehi bi Z berdin minus Z gehi T, X gehi bi Z berdin minus Z gehi T, ametik oraindik ezin dugu atara inolako ondoriorik, eta I gehi bi T berdin bi T. I gehi bi T berdin bi T. Eta ametik ere, aurreko bietan gertatu da moduan, I den balioa 0 izan behar dela ondorio izatzen du. Beraz, ditu lau ekuazio, lau ezagunekin, baina hiru ekuazioetatik bakarrik ateratzen da ondorio moduan I berdin 0 dela. Orduan, geratzen zaigu ekuazio bakar bat, eta ametik, zein dugu, ez ezagun baten balioa atara beste bien arabera. Hau da, X abakantzen badu adibidez, X izango da minus hiru Z gehi T. Beraz, ondorioak izan dira I 0 izan behar duela, eta X berdin minus hiru Z gehi T dela. Z eta T, bakoitzak nahi duen balioa hartu aldu. Beraz, ikusiko dugu Z berdin Z, eta T berdin T izango direla. Beraz, nolako izan behar da B matrizea? X izango da minus hiru Z gehi T, I 0 izan da, Z eta T. Beraz, egitura hau daukon edozein matrizek izango da trukakorra arekin.